Ainhoa Arroita Jauregi, iazko cover lehiaketako irabazlea. Egisa esan da, niri lehen gortian esaten duztazu. Egun gaizela, irratian lanian, y te digo, venga, agur. No me lo creo, porque inoiz dut pentsa, inoiz dut enfoka hola nire karrera, ez? Baina, nahu super gustora. Osa, espero nebana, baina askoz be gustoro. Osa, itxe jata nahiko erresa, dinamikua, jendea ambientia superona da, osea, nahu oso gustora. Bai. Bueno, hasi nintzen cover lehiaketara aurkezten, eta nik nebana espero da, de repente irratian lanian egotia. Eta hori, irabazita gero izan zen, bueno, badei bat, kaixo Ainhoa, nahuzu kolaboratzaile izan? Eta ni, ke guai, karo baietz. Eta hasi nintzen, asteazkenero kolaboratzaile bezala. Eritzagitia gustatzen jata pilo bat, ez dakat inungo arazorik. Eta esan zidaten, nahi dozu, bajaren bat badau, zerbait badau, gurekin hemen lokutatu, hitz egin programaren batin, eta aurrera. Eta gero jaba hortikan, libra osan bakante bat, baja bat hartu zen pertsona batek, eta ni sartu naiz. Eta hemendikan, botatze osten erarte, aguantatzen duten erarte. Karo, musikari bezala egotia, nire lana izatia, egunero musika entzuten egotia, ze karo, ni geltzen naiz ofizinara, eta da, venga, aber ze kantu batera dan gaur, eta musika entzun. Musika entzun, musika analizau, musika prestatu, musika eman, ez? Entzule izabiz, azkinean pixka bat eskaparate bat bezala, tipo musika eskaintzen, orduan, oso politxa. Bai, espresatzeko beste modu bat bada, eta pixkatu bai, zure, karo, niaz nintzen lehen egune hitz egiten, super txiki bezala, ez? Eta basoiaz poliki-poliki zure pertsonalidadia garatzen irratian, hori guai dau, pertsonaia bat bezala izango bazan bezala. Zezuko hitz egiten irratian, niko ointzurek hitz egiten dauen bezala. Hitz egiten duzu, beste pertsonaia bat garatzen duzu, guai dau. Ez que nahi lehen gortian me dizez, irratian nahuela eta ez dutu sinisten, orduan, segaitxikan, itxiat beste ate bat, ez? Telebistatik handitzen bostate? Horrera, igual gustatzen jata geixo, igual jata bape gustatzen, baina esperientzia hor da, eta listo. Ez que bizitza hori da, aldaketa konstante bat, eta ni horretan nabil, así que... Irratian ez da zure horpegisa ikusten. Telebistan ez da super expuesta. Osa, zagoz holan, dau kamera bat grabatzen, eta... Gainean, ez? Karo, hori da, eta a ver qué hago, a ver cómo me pongo, a ver no sé cuántos... Bai, sos más expuesta, horran lotxa, bai igual da pixka eta ondixea ba. Karo, nik irratian ez dakiz nire nagoen berba itxen. Tagat mikrofono bat, raja, aldut esan nahi dutena, karo, ez dut ikusten bestean aurpegisa, baina hemen telebistan, karo, dauz, kamara ez dakizein, badakizein, zuri begira eta ez dakizeta, badakizeta. Ez dakizu zer, esto. Baina, esperientzia politxa, gustatu jata, asko. Orduan, bai. Beraiekin, beraiek ez zebiltzaten 5 urte batera, ni iritsi aurretikan. Horran, beraiek bazekiten zezan diskoa grabatzia, beraiek bazekiten zezan kontzertu bat jotzia, niko nekanenek izan. Osa, ni kontzertuan nekan eman da koruakin aparte, eta banek izan zen disko bat grabatzia, edo gestiñoak itxea, Spotifyra kantu bat igotzea ez da inerreza, edo YouTubeko bideoak grabatzea, horako gauzak. Ordan beraiekin ikasiot asko, eta egin ditut lagun oso ona. Osea, azkenean guk beti izaten dugu, gara musikaria baina gara lagunak. Orduan, baloratzen dugu hori, ez musikain aurretikan, baina pixkat bai, ez? Osea, gure arteko relazioa baloratzen dugu musikan aurretik, pixkat bai. Ontsa gabiz, denbora ateratzen dugun, batzeko, proiektu berria itxeko, ez dakigu izen propixuan edo talde bezala jungo garen, baina, eskatzen da bena, momentuak eskatzen da bena, poliki-poliki. Babesten di, hauregin ezin dudan deabruaz, faltan botatzen dut irri. Diferente, oso, jondan txikitaleko laguna, jon pioa maite dut. Eta, beraz esan rap munduan, eta ni beti negoan melodia bat itxen, edo ez dakize, eta esan zetan, oindala 2 urte. Eno gazen kantu bat ateratzera. Eta ni geixean ni oso lotxatia, al igual que te puedo hablar aquí un monólogo de 4 horas, naiz oso lotxatia. Eta, bai, ingo dugu, eta 2 urte holan. Eta azkenian ja esan ginen benga, guazen ja ateratzera zerbait, guazen grabatzera zerbait, baina esan eman bitxu bazukin rapa, nik itxo melodia bat gainetik da, a ber que sale. Eta super ondo. Osa, gustau jaku asko, jendeari ematen dau baietz, eta nik azkenean ez du nahi, egata gustatzen estilo bat bakarrikan itxia, ez? Osea, dauz hainbeste estilo dago, hainbeste anistasun munduan segaitxikan, ingo duzu gauza bakar bat, ez? Igual zara ona gauza asko itxen. Baina, saiatziak, osea, no te tienes que limitar. Orduan, hori, ateran eman bebai Zelanda taldiakin abesti bat, completamente diferente. Eta ez dakit, nau aurkitzen, nau prozesu baten nun ez dakizunan nire estilua. Osa, antxortan ezin dut esan pop, rock, osea, entzute dut anetarik. Orduan, ez dakit da pixkat hori esploratzea eta
ikustia zerra nagoten nahi. You're probably with that blonde girl. Gisa da, hitz egiteko orduan, ez dakatara sorik, baina nire gauzak dira zen momentuan, ematen dozta lotxa punto bat, non esatuten, jo, gustauko jako jendiari, jako gustatzen jendiari ze pasauko da. Edo barrengo du, teoria azkenean asko dakagu gurean, ez? Eta asko preokupatzen dozta, baina, bueno, poliki esperientzia guzti hauek erratien egotiak ez dakize itxiak, eta badabiz segurtasun handixago ematen nire buruan. Orduan, seguro urte honetan aterakotela musika berrixa. Noiz? Ez dakit. Akustikoan oso komodo sentitzen naiz, ez olan gitarratxua, hotxa eta esto, baina jartzen doztazu, oingaina oso modan dago, aitana, olako oso elektronikua, pixkat, ez da heltzen reggaetoira, baina da elektroniko bezalako bat, hori probatzea guztako jatan, Dua Lipa edo olako estuak, baina olako estilo probatzeko aukera badakatoin, sasi naiz lagun batekin bebai lanien pixkate olako estilo bat esploratzen. Akustikoan etzako gauzat oso intimua eta asko transmitidu aldozun estilo bat, ordan ba. Oh, I love it when you do it like that, and when you close up, you give me the shivers. Oh, baby, you want. Que venga, lo que haga falta. Eta hemen egongo naiz, así que. Party's over, then we'll bring it right back, and we'll say, ooh.